Pilatesen inguruan hitz egingo dugu, Inigo arratsalde hon, Zalde hon, Ongi ezagutzen duzuzuk modalitate hau, eta okerrezpanago geroz eta jende gehiago praktikatzen du. Bai, urtitia, praktikatzen dana. Baina bai, gero eta jente gehiagoak. Gatsi xangora, gaurkun 10 minuto nasaltzi. Bai, baina bueno. Moldatuko zara. Bai. Pilatesek sortzailearen izen bera du, Josef Pilates izeneko gizonezko bat izan omen zen sortzailea hasiera hartan kronologi izena jarri zion, zergaitik da hori? Bai, berantzako zientza bat asmaban, ezta? Batez be, garunak eta gorputza dakarren loturi, garunaz ibiltzen dut, masa muskularra lantzen dut, bai, da horrek uste zuen morun, berak zelan lantzen ban gorputzeko atalak, bai, gorputzak bixarko gunin bere eseitzeko. Bai, berak fortzaten manera batera gorputze, beti geure berak deitzetan honei, amendak hauen abdominalan pareta, hor dakauen fagia, berak deitzetan powerhouse edo indarraren etxea, berak zentraten man, ariketa gero ardatz nagusizio izan, bai. Hortik, 34 bat ariketa egin ban holan estrikto, bai. Batez be, hoxe kontro... Beraz, gerri guru, sabelalde hau da, powerhouse deitzen zion, berak. Ez betiko gustaten gazkun hau txokolate tableti, Bai, txokolate. Hori gehi, transverso deitzen dana, erderaz, bai. Askanin, faja bat morun dakau hemen, gure bizkarrezurra askanin, berak eusten dago, ezta? Da honek egin bana, lortu bana izan zen, konturatu zen batez be, ze gaur egunin hau igual ikusten duten nahiku, normala iruditzen gazku ez, baina sasoi hortan, 20. mendina ziren, berak konturatu zen, hau lantzik, hori powerhouse lantzik, hori abdomina lantzik, hori puntu lantzik, zala ardatza edo zein ariketa etxeko orduan. Lezinik ebitateko orduan. Hor, Josef Pilates bera ikusten ari gara, bideo horretan, asko aldatu da alare modalitatea, eta okerrezpanago Inigo, ia kirol guztietan erabiltzen omen da, gaur egun, ez? Bai, egokitzen junde. Askanin nino pentsan dut, bai zuzenin, ero konturatu baik, ixe kirol danetan hasitxe dantzatik eta edozein kirol estatikora, biziklet isaleikena, txirrindularitza, pilateseko ariketak etxen diz, da. Igual batzut jakin eta besti jakin bai. Askanin danontzak hori honak, adibidez bizikleta baten, ergonomisa baten, gorputzek geldiktana, nahi basu ondo, gure injarra erun kolpera, bai. Askain holan juti, hemen galtzen da energizista. Orduan pilatesek esaten man ardatza hori bizkarrezurre zuzen manteniuti, aldala ondo sartu eta timbri barrure bizkarra ikutzen. Di gauza batzuk kontzientzia bat hartzen dute egunerokotasunin, da adibidez gero bizikletan horrepa laun ditxezte, ez da golpe bari juten da. Beste punto bat hartzen. Hor da, beraz aipatzen zenuen hori burua eta gure gorputza, hor nolabaiteko kontrol bat eta goela. Ariketak proposatuko dizkiguzu gaur ere, Inigo? Ba, ekarritzut, pare bat tramankulo ekarritzut. Esan bidana, hone tramankulutaz, 3 laudaz ez da, berak asmatakuk eta asmatakuk adibidez gaur ezin izan da ekarri, baina honek errabiltasunioen oten dizen honek oiak goxan poeleak inte, hau berak sortutako edo asmatako tramankulu bat bai, bauk ez beran 3 lau gauza. Gaur hemenengo duen ariketak izango hori, batez be, vertikaltasunaz edo orekiaz, lurri nengo den du, baina, ez dakauen ez tramankulu asko ba. Zutik egingo ditugu. Bai, lehenengo bizan esan, vertikaltasuna hemen dakauen jarritxak hauen vertikaltasun bardine, bai, oso horreza da jarritx horreaz konturatzi, zutik gau esela, bai, berak posizionei orokorrero ardatza izango zen, hainkak apurtxu bat bietzak zabalik, dantzan ikusten dago asko, bai, baletiko dantzaria bezala. Eta euskal dantzetan honek, bizkate moderna izan izenak, bai, hau posturi oso zagunea, eta hauxe da gure ardatza, bai. Zuko namen dagazun vertikaltasune, aleginuko zinan, egunerokotasunin, bai horrek ariketa guzti ingo neban, zure egunerokotasunin zeu alixateko amentxe manteniu. Begira. Bai, ze pasaten da, zu joango hazinan janiaz, 3 lau astetxu edo jasiko hainan pilatzez itxen, jasiko nitxan, zeuri apurtxu bat gauzak ez erresten. Ez errazten. Hori, nik esango netzun. Bueno, usua, ja hemen oso ondo kontrolatezu, eta hasiko nian, zutik egin ariketak. Lehenengoko izango zen, ardatz baten, adibidez, nik alixeti hemen, ariketa ezberdinak egin, bai? Da ni beti, aldalak geldiko. Beti ere postura mantendu egin behar. Ez galtzi, bai? Hor, ja ikustot egin ondo zabizela, ja altzako inan, bosu bat ditzen da. Tramankulu honen gainera igo behar da. Hau ez eguan, beran zazoin, baina gaur reunin biziki hongo bazen pilates, igual beste 20 tramankulu gehiago. Igozate zu. Honek askain emoteztana da, ikusten da morun, horeka puntua ematen nio ez da establiz, da? Bai. Ni hemen egon zen momentun, ez na lurri morun,
nire ardatza beti ez da egonkor, kostetxen gazta, bai. Eta halako ariketak egin daitezke. Ego neba, zabaltzen, edo aurrera, batatzin. Eta beti alegin juko nitxan hori vertikaltasune mantenute. Hori beti kontuan izan behar da. Vertikaltasuna eta bizkarrazuna zuzen. Bai. Ea, nik ere probatuko dut, aizue, usten baldin badia zue. Hori da. Eta gero da, hau... Zu alegin juko zian hor, vertikaltasun bate mantenuten, ez da? Ez dut nik pilates asko egiten, Ez da erreza, baina, bueno, hor da. Gehiago, zer da hori nigo? Hau ekarriro zen nahiku berez isera, ez da asko ikusten, pilatesein da bena bai, baina bestelan pilatesetik kanpo ez da asko ikusten. Honek bauke beran iztoixi hau ez da. Hau, bera alemana zen. Hau asmatu zuena. Pilates, bera pilates. Berak asmatako dago. Pilates, alemana zen. Hau alemana zen. Eta hau dator, kupel baten aru, bai, horti tramankulu bat asmaban, ipinitza zen egurtako bi, da hasi zen batez be baletin dantzan da etxen ben lesinak eta etortesinak. Eta horrek zertan laguntzen du? Honek azkain etxen da benara barilla bat eta geuk alde isometriko abiatzi, bai? Vertikaltasun baten, besoentzako eta izan... Hainketan behipinik einke, bai, estututa zabaldu, ipiniko ganean ikamen. Bai. Lehen esan duen oreka bardin ez da, nila alegin juko nitxan hemen oreka maten duten, da itxingo neban, da zabaldu. Alegin juko nitxan edo zerrarik eta inge bai? Nik hemen eskun beste zeo zeukioan eban, da inarren nire vertikaltasune aldanik eta gogorrenet. Honek ariketa guztik ardatza ero zeteruten gatxuen da, guketxen dugu honek ariketa guztik, gero egunerokotasunin, ez eukitzeko kontzentizan egin bideola, berez urteteko. Zemat eta gexa egin, zemat eta gatxau hain. Geratu egiten da hori? Erreztu itxizta, gero silla baten jarten hazen momentun, aulki baten jarten hazenin, kontzentizia apurreakat. Hori geratu egiten da, nolabait ere jarrera hori hartu egiten da eta... Horre puntu egin hartu egin duz. Tramankulu hauek erabiltzen dituzu beraz, ja, nolabait ere pilates praktikatzen dutenekin gehien bat, ez? Ba, edo kanpo den bai, beste erosin kiroletan bai. Betik azotan zerbait, oso haul ikusi zaitut hor, Oso haul, bai. Nik aitortzen dute, ez dudala pilatesik inoiz praktikatu. Baina, horekarena zain du garraukazu, Bai, saiatuko. Horre txingoan... Eta lehen hor atzean ez didazu ikusi honi buelta emanta, Hori zailagoa zen. Bestea zailagoa da, baina zera... Horrela, ia lepo hautsi dut. Pilates egiten duen jendea baukau, gaur gure publikoan. Ara. Ea, Arratxaldeon, zutitu pilates... Hori da hori, forma emakumea. Arratxaldeon. Zutitu zu ere, favorez. Bai, izarri honea. Zuek pilates egiten duzu, ez? Bai, egiten dugu hastian behin. Egiten dugu urdu bete. Bai, eta horrela bariketak egiten dituzue? Horrek egiten, baina tankera berdintxua izaten da. Bai, beste tramankul batzu, baina, bueno, eta bate gabe ere ibiltzen geha, hola, ekilibrioak eta... A ber, nola egiten duzuen, ea? Bueno, lehenengo egiten dugu, gorputza... Mikrofonoa. Lehenengo egiten dugu, gorputza, buitu, berotu, muiz dana. Eta behazten geha, besuakin, hankakin, ekilibrioak eta behar, gomak, eta baloitxo bat ere bai, erbiltzen dugu, eta hola xe. Zuek balio zuek, Bai. Oso gustora gaitu biltzen gara. Maixu hau ze iruditu zaizu, ondo? Oso ondo, bai. Ja. Oso ondo. Ja. Eta benetan, hainbeste ekilibrio eta zera eta dantza eta eginda, asko zobeto zaudete, ekilibrioan kontu nahiko lana ibiltzen dugu. Saiatzen gara pizka, baina nahiko lanakin. Baina, bueno. Eta horrek, zertan laguntzen du? Gorputzerako laguntzen du, edo burua ere konpontzen du, edo buruak ez dauka erremedio hori? Nire guzti danetako. Danetako. Muitzen dugu gorputz guztia. Burua, bizkarrak, eskuak, bihatza, besuak, dena biltzen dugu. Hankak eta dena, arnazak eta ikasten digutu, erakusten digutu, nola egin. Emakumea, unibertsitatera joten zaetela ematen duzu pilates egin ordez, Izugarri, bakizu zera gutxi egiten dugu, hastian behi, baina saiatu behar dugu gehiago egiten. Eunero, Ez, ez, baina pizka bizio bai. Astean zematero astean? Bi iru. Bi gutxineko, ez da? Eta iru bali madia hobeto. Tira, ikasi egin beharko dugu, Eusoa, guk ikasi egin beharko dugu. Nik hasi behar dut honetan, Oso garrantzizko gauza da. Denok egin behar genduke hori.